Pagoaz kontatzen sistema bitarrean. Baina ikusiko dugu gauza bat, sistema martarrean. Sistema martarra dauzka 10 zenbaki. Zeintzu dira, kontuz. 0-tik hasten gara. Eta 9 bukatu. Zer gertatzen da, behar dugu, urrengo zenbakia, horren balioa zein da 9 ondoreoa zein da. Jarri behar dugu, hau 0, berriz, eta gero, lehenengo zenbakia. 10. Jarretzen dugu, 11, 12, eta gero, 19. Bukatu dugu ziklo hau. Orduan zein da urrengoa? 0 jartzen dugu, 9tik 0 dagoa, bai? Eta batetik 2, bai? Gauza berdina egingo dugu, kontatzen baina bitartean. Begiratu, izan da. Lehenengoa da 0, horrengoa da 1. Ez daukagu ia zenbaki gehiagorik. Orduan zein da urrengoa? Berriz hasten gara, hau 0, baina urrengo digitoa da 1. Zein da urrengoa? 0tik pasatzen gara, berriz, batera. Bukatu dugu zikloa. Orduan, 0 eta hau ere 0. Eta horrengoa da, urrengo zenbakia, kasuetan beti da 1. Jarrai dezagun. Bukatu da zikloa, urrengoa, 0, ona pasatzen da 1, eta hau 1. Eta urrengoa da zein da noski. Pasatzen da 1, eta 1. Orduan, 10. Honen balioa da 0, noski. 1, hau da 2, 3, 4, 5, 6, 7. Zortzi zein zango litzateke? Guzti hauek 0, zein bukatu da zikloa eta jartzen dugu beste 1. Eta zein da? Hau da, 8.